Eta zelan ditzen zen duen Santagedakoa ba? Santagedakoa da, bakasak ema, Brusel, Lehenago, Brusel eta Lehenago jantzikeak eta gero makile bana. Makile bana, ez da? Inkatua izan behar izan ez da izan da, nahen dorte medik eta pinpun, pinpun daraz. Eta Bruselaz jantzitze joten zinen? Bai, Lehenago estilo da. Bai, bai. Eta hori zer hori mutilen kontu izaten zen, ez da? Gaztek, edo gizonak bere bai. Gizona bere bai, ez da beha, ez da mutil solteruk eta honet iztasin. Eta gero hitz egin nagoatzea zen nagoatzea zen nagoatzea, jator duet edo, hola nik esan. Bai, batzen zanaz... Ego, ba, kantu eta zan egin kasuz bat, emototzion edo posterorleko edo amar edo hori edo edo edalako eta bai, sakur eta sakur eta gero akarun zen eta un kontente gero ba, ba, jator duet edo, hola nik esan. Hitzen zan, bai, bai. Et, bai, asko hone, ume denporatan diru barik eta bere generoa bere emongo eren, ez da? Genero, bere bai. Zer izaten zan, orduan emoten zana? Edo, zagarra batzuk edo, arrotza batzuk edo. Etxean dagoen atariko, ez da? Etxean dagoen atariko. Otzari ere behar jesan da.